Aitzol, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ba, besteak beste honela itxik nahi ni zure jarraitzaile txiki. Bueno, txiki handi, gu. Ni zure mikroipuinen fan nahi, Zeran zauz, Aitzol? Ondo. 20 segundura. Bai, hortxe. Aurreko egon ginen berbetan, Urrezko Aizkolari buruz hitz egingo dugu, Aitzol etorriko zara, besteak beste, Bilbo inguruen harrapatu zaitugu, Otxagabian dago Iker Bizente, eta moleste hori esartziarren bebai zurekin egingo dugu final horren analizia plazer bat izango da guretzat bebai. Irabazten jakin behar da, esaten zuen baten batek, galtzen jakin behar da bebai. Badakizu galtzen, Aitzol? Bai, eta irabazten bebai, ez? Esan dugun, zuk esan duzuna, ez? Hor baten batek eta hortik pasatu den batek esan dutzun, eta egia da, irabazten be, momentu horretan, emon behar da, jakinin behar da, eta ez galdutzat ematen, ez? Horreitik da irabazten jakin behar duzula, baina behin galtzen denean, galdu egiten da, eta listo. Zorion du, aurkaria be bai. Bai, zorion du. Aurkaria esango dugu, kontrario, ez dakiz egin berbie, azkanien ikuskizuna, ematen duzuena, sekulako izan zelako, danok batera ematen zuie. Danok nahi zuio bien abestientzat be bai, azkanin danok irabazten dugulako honekin. Bai, guk nahi dugu azkenean, hango ikusleak eta baita atzo zuzenan izan zen, eta telebistan dagoenak, momentu edar bat pasatzea, eta horrela urrengoan ere etorreko da, eta horrela gure lanak baldio handiago izango dago, ez? Egia da, hori, galtzailea edo, nire gustatzen zait irabazlea, ez? Eta gero, euskeraz badago hitzat, ez? Askotan erderaz esaten da, subkampeon edo azpi txapeldun, nire gustatzen zait txapeldun orde, ez? Txapeldun orde, askotan esaten da, bigarna lehen da biziko galtzailea da. Hori, irabiltzen diren hitz horiek, ez dira, niretzako txapeldun orde hitza, zuzendari orde den bezala, edo lehendakari orde, edo denarakoa, hori gehiago gustatzen zait. Bere ordez, banara torniona. Horrek asko dino bebai, zutaz eta zelan bizizun kirola bebai. Ez da ohikoa kirolari batzuetan. Nik ikusten dutenin horrelako asarrealdi ekartzen dituen batzuk, eta izenak eta bizenak emon barik. Eta askotan txorradazko baitik. Sekulako asarrealdi ez partidu bat galtziarren, zeo zer txartoitxearren, edo tanto bat txartoitxearren, eta esatezu, jokua hori da bebai, batzutan irabazti bestatzutan galdu, asko esaten du bebai, hori, txapeldun orde naiz. Enaiz galtzaile. Bai, egia da. Behin txapelketa hor dagoenean nik ere izan ditut birauen batzuk, eta tanto bat, eta korte txar bat, eta denarakoa momentu horretan hor zauzelako, ez? Eta hor zauzen bitartean dena posible dalako, eta galtzea posible da, irabaztea posible da, baina zuri zerbait gaizki ateratzen zaizunean, hor, aserretzea normala da. Oin behin bukatzen denean, epaiak azken txistua jotzen duenean, edo guk azkenengo golpea, hor bukatu da, eta hortik aurrera esandako edo egindako gauza guztiak ez dut zertarako balio. Iker Bizente eta Mikel Larrañaga, zeugaz lanien. Zer dauka Iker Bizentek? Zer ez dauka, igual eskarra bukatuko denuke, ez? Zer ez dauka, esperientzia esango denuke, eta zer daukan beste guztia, ez? Askok esan dute, oraina saldu dela, badatorrela, eta aspalditik dago, ez? Nafarroko txapelketa ja 18 urterekin irabazizunean, txapeldun gaztena izan zen, orain Urrezko Aizkolari baztena txapeldun gazteana izan da, eta etorkizun oparoa dauka, baina oraina ere oso oparoa. Iker Bizente telefonoan daukagu. Iker, arratsaldeon. Bai, berdin. Zorionak. Eskerrik asko. Hurrengo eguna ia, astelen arnasak eta hartuta, sinistuta, txapelduna zarela? Bai, ja sinistuta, eta poza hundikin, eta gautzen normalidadea etorrita. Iker, irudiak ikusten nabil, eta apurtxuet hor gorputza eta sekulako gorputza ikusten ari naiz zeuri begiratzen dizudanien. Nola sentitu zara? Indartxu, ondo zaude? Bai, apustuek hori asko entrenatu nun, gimnasioan dari bilin nintzen, eta nik uste entrenamentu horrek denak oaingo txapelketak hori oaindik manten dutela, eta, gorputzaldi honakin eta sentitu nintzela, bai. Apustuari buruz ere hitz egin genuen, Harria bosgarrenari ere bazeita bebai, sekulako, esaten gabiltzena, bestelako kutsu bat apustuak eta zaletasun hori, berpizten bebai, animatu zeinen horretan bebai, txapelketa ezberdina da, txapelketan jarraitzaile asko pilotalekua bete-bete eta goraino zeuen ikuskizuna ikusteko goguarekin, eta Purtsu eta Aitzolak esaten zuena bebai, azkenien bakarkako lana da, baina utanok emoten duzu espektakulu bebai. Bai, hori da, ez, txapelketa diferentea da, eta, txapelketa, atzo adibidez, gino den hiru aizkolari puntekoak, eta, nik uste espektakulo erra izan duzela,
probatutan ni ibili nintzen aurretik, bestetan aitzol taula, eta, bueno, bai, nik ikusteko eta oso politi izan zela. Emozio azkainaraino, nabaritzen zenuen, atzetik zetorrela? Bai, bueno, momentuetan pentsatu nun finala galdu ere ontzitekela. Zutik eta etzandako prueba hortan ez nintzen oso guztia sentitzu, zutik eta etzidaten oso onatea, eta, bueno, pasadare handi hartu nun, eta hor finala arriskoan ikusi nun. Baina, bueno, gero ja ongi rekuperatu nintzen, eta azkeneko proban berriz, ongi bilatu nintzen, eta azkenen lortu nun irabaztea. Zer suposatzen du honek zuretzatik er? Bueno, suposatu gauza handi bat, ez? Aitzol bezalako txapeldun handi bat irabaztea, bueno, azkeneko urtetako txapelketa guztik berak dauzka irabazita, ni holagoi maila jo naizenetik bera dena irabazten nahi da, eta, bueno, baina netzako bera jarrimatzea o irabaztea, hore bat, ez? Momentu baten, Euskadi Irratian atzo, mikrofonoa sartuta egiten zenuten elkarrizketa hori, eta esaten zenuen, hemetik aurrera neupe bai, apurtxuet sinistuko dut, txapelduna naizela be bai. Bai, da, ez, oain arte, bai, pentsatzen nun egun baten irabazien ezakela eta zea, baina, bueno, beti ikusten naitzol, ni baino gehiago bezala. Eta, bueno, oain ja gutxinaka, bai sentitzetela arrimatzen naizela bezala, atzore irabazien nun, eta, bueno, oain txapelketa eta hola, ja, konfiantza gaixokin da joango naizela pentsatzen. Ikusten da, eta orain txegon gara, azken bezarkadori ikusten, Aitzolatutxa, Larrañaga eta Bizente, Iker ikusten da zuen artean laguntasun hori bebai, ez dakit, irudipolitak dira bebai, transmititzen da, horbe eredu zarete gauzaskotan? Bai, ikuste, bueno, plaza hamarrenen bakoitze berea egiten do, ez, hor tope ematxe dugu, baina, bueno, hortik ateatakoan, launega oso ongi amatxen ga, eta, bueno, nik uste, bukatutakoan da, bukatutako momentun, berriz bueltatzen gala launtasunea, eta, bueno, oso ongi amaten gala. Zema gauze egiteko oraindik, Iker? 20 urte eta atedanak zabalik? Bai, bueno, oraindik urte asko dauzketa aurretik, eta, bueno, haber holaxe mantetzen naizen, lesioakin eta suerta dauketen, eta hor goiko punten seitzetan. Jarraitu nahi duzu aizkorarekin? Bai, aizkora nire bizie da, nik txiki-txikitatiko indot, famili guzti ere hortan ibilidat, nik nire bizie aizkora igabe, ez nuke ikusiko, ez? Zorion du, gure aldetipe bai, zoriontasun asko jasoko zen dituen, jende asko zorionduko zintuen seguru. Iker Bizente, mile esker. Bale, eskerrik asko zuei. Zorionak, gero arte. Zorionak, Iker. Bai, eskerrik asko. Atzo emanizio, baina. Bai, sari sozialetatik bai, esaten gabiltzena, politxe da, Aitzol. Ikusti ez zuek era horretan bebai eta esasarratuta. Bai, egia esan, ez dakit nik horri askotan lotzen gaituena nik uste dut herri kirolen mundua dela bera, ez? Mundu txiki bat da, eta mundu txiki horretan badakigu azkenean Euskal Herrian gertatzen den bezala, ez? Denok bildu behar garela eta denok indarra egin behar dugula. Azten bagara bakoitza alde batera bultzaka, askotan gure lana dago jokoan, ez? Gure lana balore hori galdu egingo luke, eta azkenean gu guztion ametsa txapeldun izatea da, horretan irabaztea da, baina azkenean amets hori beltz bilakatu daiteke, bakoitzak alde batera jotzen badugu, eta azkenean desagertzen bada, ez? Herri kirola desagertzen bada. Hori da, Ikerregaz horretan, eta horregaz lotute bai, ez da? Belaunaldi berriak aipatu berritugu. Belaunaldi berriak zeu hain gazte izen da, baina ematen du, esperientzia behintzet badaukazu, eta azken urtietan bazabiltz, eta gainera txapelketa asko irabazten, eta hor punta-puntan zaude gonzara. Ai, ez diot galdetu Florena Zabalek jarri ziola txapela buruen. Bai, ez da lehen da biziko txapela jartzen diona, beraz, ilusioa egingo zion, nola ez, baina Nafarroko txapelketa irabazi zuenean ere, bere aurka 18 urterekin, nik uste dute txapel horrek ere ilusio handio egingo ziola, baina Florena Zabal da Urrezko Aizkolarien txapelketako erregea, beste askotan bezalase, baina, nik uste dut zio... Nina Zabalen oso jarraitzailean, bai, pinot, Florena Zabal bera, ez da zarra, gero zuek zatozte bebai, zu oso gazti izan dezaten egon nahiena, zema txapel bebai eta urte asko, 20 urterekin dator Iker Bizente bebai atizoten, belaunaldi berriak badatoz eta purtsuet hortik tiraka esaten gabiltzena. Txarra izango zen, hau amaitu bazan, momentu batzutan sugeritze zan moduen. Bai, hori izan zen, ez? Momentu batzutan, herri kirolen mundua eta aizkolaritzarena eta guzti hori, kolokan edo, sinesgarritasunik gabe, eta, egia izan da, orain arte herri kirol mundua beti lotu izan dela
ikusten izan dugu frontoi bat, kez beteta, eta askotan pelota munduan lehen eukitzen denuen iruri berbera, ez? Eta horri aldaketa bat eman barzaio, aldaketa hori nola etortzen da, lehen da bizi kirolariekin. Eta ondoren jarraitzaileekin. Etortzen basa egun baten pilotalekura, jendeak esango, bira, ilaskire junda, eta animatu da, bera ere, eta... Ez da lehenengo aldia izango, asko gustatzen zain niri hori bertatik bertara ikustie. Bestak beste esan dako ezuen lana eta indar hori ikusten da, bertatik bertara azkenien zuzeneko ikuskizun bata, lehia bat da, lehia ederra da, bai. Bai, eta azkenean... Eta kasuetan zuen kasuen emozio horrekin bizi izan zana. Bai, eta azkenean, nik eta kirolari guztiok nahi dugu beti irabaztea, beti aurrera jarraitzea, eta hori, baina behin emozioa sortzeko eta ikusleak sortzeko eta guzti hori jarraitzeko, badakigu honena pelotan gertatu dena dela. Azken 4 txapelketak eta 4 txapeldun desberdin egotea. Eta horrek bakoitza beren zalegoa, bakoitzaren emozioa eta guzti hori pilpilean jartzen da, ez? Zenbat lan da honen atzien? Ikusten dugunin honelako egun bat, eta erreza da ikusten gabiltz, eta lehia hori, eta komentatzen dugu, zenbat izkutuko lan, zenbat lan da honen atzien, Aitzol? Bai, azkenean txapelketa guztietan bezalaze, eta beste kiroletan edo edozein lanetan. Azkenean lehen konparatu duzu eta esan duzu nitza, kirolak bizimodurako ere laguntzen du, eta bai buru aldetik, bai fisiko aldetik, eta konpromiso horrek eta lan horrek denetarako balio dago. Eta batez ere, lan hori, entrenamentuen disiplina hori, alimentazioan disiplina hori, eta batez ere gure kasuan profesionalak ez garela. Gu atzo irabazi galdu edo azken geratu, gaur berdin-berdin etorreko nintzen ona, edo lanera, edo dena alakoa, ez? Bizimoduak berdin-berdin jarraitzen du. Eta horrelako kasuetan entrenamendu ez utzik egitea gehiago kostatzen du. Bai, apurtxu edortik jota be bai. Gero, honelako egunetan eta ikusgarri egiten da zuen lana, atzetit dauen landana, eta gainera hori, beste kirol batzuekin konparatuta, zelako baldintzatan. Bai, azkenean, gaur lanera joan gara, edo ikastera, edo bakoitzak bere zereginetara, eta profesionalak izango bagina, nik uste dut, gure denborak ere hobeak izango lirateke, eta horretara dedikatu ahal izango lirateke, agian gero igual burutik akatzen bat izango genuke, baina, nik uste dut, horretan badagoela non hobetu eta non mejoratu, baina horretan jarraitu behar dugu, eta... Emakume izan da txarra gainera, ikusgarritasun gutxiago? Bai, egia da, ez? Naiz eta nik esango nuke herri kiroletan gainontzeko kirolez hain txikiak garenez, igual hor dago, ez? Gertuago gaudela bata bestearen gandik, ez? Baina emakumeen kasuetan, oraindik zailagoa da. Naiz eta herri kiroletan, nahiko parekatu zena dagoen, nahiko normaltasunez bizi dugu batak eta besteak, elkarrekin egiten dira txapelketa asko, atzo izan zen bezalaze. Eta nik uste dut horretan, herri kiroletan emakumeek mundua nahiko errez zabaldu dutela, nahiko ondo egiten ari direla, eta bai sokatiran, adibidez, orain harri jarotzen, aizkoran ere, txapelketak sortu dira, eta nik uste dut, bide polita egiten ari direla emakumeak herri kiroletan, eta eredutzat joko nuke toki askotarako. Danontzat onuragarri? Danok batera ikustie? Bai, egia da, ez? Askotan, bai mutila, bai neskak, denak elkarrekin, erakustaldi asko udaran zehar, nastuta ere egiten ditugu, bai emakumean neskan aurka, edo nastuta bi mutil bat eta neska beste mutil bat eta neska baten aurka, eta guzti hori, naturaltasunez hartzea dagoenena, ez? Eta inolako errepararik gabe, eta jentea, harritzea baino, onartzen hastea eta aurrera jarritzea. Idoi Etxeberria daukagu telefonaren bestaldien. Idoi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ze moduz? Ondo. Txapeldun be bai, hementxe daukat, Karmele Gisasolarekin jarriak jasotzen txapeldun izan zarete, atzoko egunien, ze giro be bai, ezta? Ze ederra, horren beste jenderen aurrien norbere jardun egitea, Idoia? Bai, egitea zan gutxitan bizitzean, emoziok bizitzaia final baten da, atzoko bezalako festival baten da, oso pozik, ez bai ambiente aldetikan, bai jendean gertutasunagatikan da, denagatikan, ez nik ustez, bai igande boroil bat ezala. Idoia, askotan ibiltzen zaretelako exibizinuk eta egiten, txapelketa ezberdina da bai, jende askoren aurrien lan egiteek suposatzen dut gorputzaldia be ezberdin jartzen duela? Bai, du ego ez, egun danak ez berdinak eta jende bat badago, jendean publikoan aurren jetxiteana, beste bat egiteana, orduan horri neurritzea ez errexea izaten, baina, atzoko hortan bastante ondo atea zan, da binaka atxuta gaina ez tekizu bestia zemoz da onda, hor bideotea bizkat konfiantza falta hori bezala, baina ez ondo moldatu ginen da pozik gabe.
Idoia Gaztie zara ere eskarmentua badaukazu zure zereginen, zure karreran be gora bera hoiekin, baina esan dako Gaztie, harri jasotzaile ona, eta purtsuet, igual aitzolek esaten zuenaren arira be bai, emakume izan da, harri jasotzen trebia izan da, norekin lehia egin, agian gizonekin ezin da, baina gero beste emakume batzuk be ez dauz, lehia egiteko moduen, ez da ainerreza bezaudana, ez da Idoia? Ja, nahi adibidez askotan tokatu izan zei, nire buruan kontraitia, ez? Bai tokatu izan dia beste emakume batzuk animatu galako txapelketak eta egin alizatia, baina askotan gertatu izan du naiz bakarrikan, da azkenen ikasi nun nire buruan aurka egiten, eta urtez urte nola mejoratzea marka jarrita, ez? Baina bai, ez da situazio berexia izaten da buruak doble lan emateu, ez? Baina bueno, hori kudeatzen ikasitea eta nahi ala gertatu zait, ez da hueltik emateik. Herri kiroletan, eredugarri izan daitekela, emakumeen presentzia plazan be, esan digu aitzolek, ados hauz? Bai, dudik gabe. Oso ondo esplikatu du. Ikusgarritasun hori oso beharrezko da bai ez da Idoia? Bai, behintzat jakitia itzala. Azko etortzea da, segitza aldezu, zeitu ikusten telebiztan da ez tegizeta. Jendia pixka segimentu hori tegoa telebizaldetikan, arraio aldetikan orduan. Dudik gabe ikusgarritasun hori, gaur Facebookak eta bai asko laguntzu be, baina bai, importantia da hori dena jende aurre ateatzia eta bale barra jare bai ez. Idoia zuk, ikusten zu, harri jasotzen baten bat oso umetan, eta esaten zu nipe hau egin nahi dut. Bai. Bai, eta geroztikan asidian neska batzuk esan izan dut hori, Jo, tebi askotan erdaldunago, oain ebidez erdaldun kapotiatu hortan asidia, atzaidez Madrid la Segoviako, eta jo, tebi hacer, y me gustó, eta eta Bai, jendia, olako jaialdi bat, atzo adibidez jendia ikusi, nivel desberdinetan gaude, ez? Ni jamaik urten emizkin harri jazten, Karmelek bai urte bateo bida bizki, eta bestek berri zian, ez? Orduan, azteko goguakan jendiantzeko nik uste atzo ez dago jaialdiak osoa berazgarri diala, ikusteko, nola aztezean, nun bukau dezakezun, da, dudik gabe, ez? Aberazgarri dela, batez ere atzo ez lago jaialdik, ez? Bueno, eta esan diazuna, azkenien zu kumetan ikusten zu harri jasotzaile bat, hori egin nahi dut, eta batek esaten du, baina zun eskizara bai, berdin da, eta egiten duzu, eta azten zara lanien, harri jasotzaile egiten zara, eta gero esan dakue, zuen kontrarioek atzo, bata Madrildarra, bestia Segoviarra, ereduak sortzen zauek ikusi lanien, eta guk ere egingo dugu, eta hortxe. Bai, da, nik personalki ez dut baina sentitu, emakumia zea eta nola hasiko zea hortan, neon izan dira hola komentare joatu, baina ez asko, ez nik uste oso ondo moldatu ala erikirolak emakumian gai horta, beti horte ja laguntzeko mon, ez eta jundako bai beti da laguntzeko mon, nahi aitzolek askotan lagundu izan duit, eta ez dut, bere gandik ez dut inolako zeik despertsuiko ez ere jasan, beti adidez kontrakua, denak egote emakumein laguntzeko mon, da hori pozgarria, ez, batez beba, gu bezalako kirol baten, ez. Bai, zailtasunak apurtxuet lehen esaten genuena, ez da? Ze harri aukeratu zuentzat, zein jarri listoi moduen, zuk aukeratutako harria, baina gaitasuna handiago daukazula, erakutsi duzu, baina, bortxe, lehian egon nahi baduzu beste emakumekin, hori utzi behar dalako, gero gizonekin eskara iristen, oso gitxi zaretelako be bai. Bai, medio bat bezala bilatu behar da, ez? Bai, behaiek aliatziakena, eta bai guk zeitziak hauna, ez? Ez terrexe izaten askotan muga hori jartzia, ze bestia dena kontentu izaten, baina, onartzen ebe jakin inberizatea, eta ez da oke jaik, atzeko festivalan ingoron. Idoia Etxebarria, zorionak ez da oke jarik, zebre irudiarekin amaituko dugu, txapela buruan daukazula, eskerrik asko, gurekin bat egitearen. Zuiri. Zorionak edo. Zanga, gura itzol. Zer zari lagunek, danok? Bueno, danok ez, baina bai. Segiro dau. Iristen zara izarraitzera, noiz iristen zara, zer duten esate baterako? Bueno, atzo adibidez, final 12 zan, da 10:30 amaikak aldera edo, bagabenekien eskaletan arabera gu ja 12:30 aldera sartuko ginela, orduan, lasai ez. Baina, bai, Idoiarekin eta Karmelekin, Ameriketatik eta buelta egin da gauz, eta, bidai batzuk egin da, eta erakustaldi asko, udaran zehar, eta, bai, Idoia badakini bere fan bat bebana izela, ez? Zu Florenena bezala, ni Idoiana, azkenean, eredu bat izan dalako, ez berak esan dago, ez berak ikusita, eta, tabu horiek buskatzea, ateratzea, eta gazte-gaztetatik, eta bera bakarra izan da, eta, nolako markak dituen, eta hor daude, eta nahi dituenak etorri da Ameriketatik, edo, Idoia markak hor dauz. Atzokue txapelketa luze baten azken egune izen da, apurtxuet gelan berbetan egon garani nazizara kontatzen, bestak beste Euskal Herritik kanpoko kirolariak begon die bai, ezta? Bai, finalean ikusi da harri jagotzen, neska Madrildarra eta Segoviarra etorri zirela,
baina aizkolariak ere izan dira bai Segoviakoak, bai Madrildik, bai Asturiasetik, egia da, toki ezberdinetatik, txapelketa honetan 70 aizkolarik parte hartu dute, eta hori ere postekoa da, ez? Aberastasun hori, orain dela 20 urte hau txapelketa hasi izanean, 8 aizkolaririk egin hasi izan, eta orain pixkanaka zabalduz eta guztiei aukera emanez, eta beti gora etortzen den txapelketa da, eta gero iasko txapeldun edo iasko finalistak, final erditan sartzen gara, eta bukaeran ia beti berdinak heltzen garela ematen du, baina aurretik lan asko egiten da eta kanporaketa asko jokatzen dira. Favorito argirik etzela, atzoko finalari begira, irakurri nuen bezperako prentxan, baina favoritu beti txapeldune. Egia da, aurtengo txapelketan favorito Iker agertzen zala, eta egia da nik kanporaketan final erdietan Larrañaren kontra galdu egin nuela, eta repeska jokatu behar izan nuela finalera joateko, ez nuen nire unik onena izan, eta egia esan bera apostu batetik dator, apostu oso ondo prestatuta, itxura oso ona manda, eta horrek bere alde jokatzen zuen, ez? Egia da, Euskal Herriko txapelketan nik 18 segundu batik irabazi nuen, eta jendeak sorte hori esaten zuen, atzo berak 20 segundurengatik, baina ez da sortea, azkenean parekatasun handia dagoela, eta batan alde joaten denean, bestea bestearen alde, egurrak ere, ez ziren egur garbi-garbiak atera, nahiko gonak bai, baina garbi-garbiak ez, eta nik uste dut adarrak denok moztu genituela, eta bai berak, bai nik, eta nik uste dut hortze dagoela postasun hori, ez? Konzentrazio zela mantentzen da, azkanin ariketa oso luzia dalako, 6 ariketa ezberdin zuek, gainera hortxe hili zineten zeu aurretik hasi, gero atzetik, gero ia harrapatu zen duen, jendez beteta egon zan bebai, pilotalekue, zelan mantentzen da konzentrazio hori, zelan dakizu, zelan duzen geuzek, ze pasatzen da burotik, aitzal? Bai, Ikerrek esan dago bai, ez? Berari paseiako na, momentu batan txapela galdutzat emon zauela, ez? Da, irabazitzat ez dagoelako eukin. Eta nik bardin, ez? Momentu bat txapela ia etxitzat jotzen duzun momentu hori, eta bapatean argi txiki bat ikusten duzu hor, eta esatu bukaeran arte ez da etxi behar, ez? Eta lehen jokeieko neskagatik esan duzuena, ez? Ia jetxieratik hor, eta liga irabazi arte, ez? Eta gure kasuan ere, berdin, azkenean ematen zuen lehendabiziko egurra moztuta, bigarren proban zutikako enborra, hor atxeratu ginen bai Larraña eta bai biok, gero 3. proban Vicente Perriz ere aldea lortu zuen, eta 4. eta 5. nik irabazi, ez? Beraz, 5 probetatik 3 nik irabazi nituen eta 2 berak, ez? Hor ikusten da, ez dela etxi behar, bukaeran arte, eta atzoko kasuan, egurrak zikinak eta direnean, oraindik gutxiago. Emozin hori ikusleentzat, oso pozik jende dana? Ba, nik uste dut atzo izarraitzera hurbildu zana, edo atzo telebistan finala ikusten egon zana, urrengo finalean bertara etorreko dela, edo telebistaz jarraituko dauela, ez? Zer dauka kirola honek, Aitzol? Bakoitzak berak lotzen diona, ez? Niretzako asko Ikerrek esan duena, ez? Bere bizitza aizkora da, ez? Nire kasuan igual bizitzaren nuke esango, baina bai postasun asko ematen ziana, ez? Pertsona bezala ere hasten lagundu diana, inguruan ez dauka goi hartzun oso handiegia, baina jarraitzen dutenak eta bertan daudenak maitasuna handia ematen dute, ez? Azkenean gertutasuna sortzen da, bai ikusle eta kilolariengan, eta hori da, ez? Familia txiki bat, bai kilolarien artean eta baita ikusleen artean ere bai, eta ez bakarrik aizkolaritzak, baita herrikirolak orokorrean. Eta hori da, ez? Herrikirolan hasten den edornok, orain edozein emakumeek edo edozein gizonek, bai harri jagotzen, bai aizkoran, sokatiran dena dolakoa, bere bidea, bere alaz egingo luke, familia txiki bat delako, ez? Familia txiki bat, eta zuen kasuen familia gainera. Bai Iker Bizente, bai zeube bai, betianik ikusita, eta zeuek aukeratuta bide hau, suposatzen dut, inok ezer esan barik, zeuek ere aukeratzen duzue, horrek asko dino be bai, ikusitakoa, transmisio hori iritsi dela eta jarraitu nahi duzuela honekin. Bai, zer ikusi gure ikasi, ez? Eta azkenean, gure kasuan, familiatik etorri da, txikitxeatik ikusi dugu, eta agian, errezago da, ez? Kako txartean astea behintzat. Bestela, imaginau zure ilobak esango balizu, lehen esan duzu Joseba Sarela eta horregaitik, esango balizu, harri jagotzen hasi nahi duela, edo aizkoran, edo zer esango zenioke, edo... Nik animatuko nuke. Animatu, ez? Baina askotan ez dakizu nora jo. Kasuetan igual, Aitzol, aber! Aitzol, aber, seguru! Baina kasu askotan gertatzen da, ez dago baliabiderik, ez dakit nora jo, ez dakit zer egin, eta ideia hori burutik kentzen saiatzen zara, ez? Horregatik nik askotan esatu, umetan eta jendeak beldurre hori ikusten du, ez? Emakume bat harri jasotzen edo gizon bat horrek zer gertatuko da gero,
Eta guzti horrek beldur pixka bat ematen du, ez? Baina, bueno, futbolearen lesioak pila bat izaten dira, eta zer, diru gehiago irabazten delako, horrek ordaintzen dira lesio horiek. Egia esan, denetarik egon daiteke, ez? Baina nik uste dut hori, batez ere, umetan ez bat lima da ere, nera bezaroan ja beste kiroletatik at geratzen zarenean horrelako top ez bazara. Okerrezpan hau, izete hemen egon zanien, retiratzen zalat esaten, eskola antzeko bat sortuta dute, eta zema jende, zema gazte hori da, hori gertatu da, harri jasotzen, bai Izetatarren eskolan, haian duten eta sarotzen duten eskola horretan, eta baita idoiak berak ere, ostolasari esker eta ostolasaren harri eskolaren inguruan, berak bertan dabil eta hori on, eta oso ondo, oso pozik, elkartu egiten dira, eta hori da sortu behar dena, ez? Hurbiltasun hori, errestasun hori agertzeko, ez? Nora joan nahi dut, nora joan naiteke hori ikastera. Eta nik uste dut hori dela bidea, ez? Eskolatxoak sortu, edo lagun taldeak, edo beti ere errezago egiten dena, eta horti jo behar da. Hala ere, irudizek ikusitxe, eta orain berbetan egonda, ze gaztetasun, ze sasoi duzuen guztiok, idoiak erantzuten zuenaren arira bebai, neska bat ikusi eta neskak animatzen dira, gaztiek ikusi, gaztiek animatuko dira. Ikuslien artean bebai gaztiek, gaztetu da kirolau. Bai, nik askotan esan izan dut, ez? Guri udaran ari bidez, gustatzen zaigu herririk herri biltzea, auzorik auzo eta hiririk hiri ere, bai, ez? Eta askotan auzoetan eta gertatu izan da, bertako aizkolari edo bertakoen artean apustu bat egitea, eta bertakoak egotea, eta aizkolarien artean askotan erresolo bezala edo, hasi dira oraingoan ere beste batzuk guri tokiak kentzen bezala, ez? Eta nik postasun esartzen dut, esaten dudalako, beraien artean aizkolaritzarako eta aizkolan egiteko apostu bateko grina sortu bazaie, horrek esan nahi duela gu ikusten egon direla, gu jarraitzen egon direla, eta beraiek apostu bat egiten badute beraien artean, herrikoen artean, seinalke guri jarraitzen digutela, eta beraiek ere, beraien artean beste jarraitzaile batzuk izango dituzte, eta azkenean aizkolaritzarentzako eta herrikorentzako ona den guztia, ona da norberarentzako ere bai. Uda denboraldi ona zuentzat? Uda etortzen baldin bada, ez? Ez dakit aurten hasi garaia erakustaldi egiteko karpa bat montatzekotan, edo erakustaldietara eramateko, baina bai, egia esan, udaran zehar polita da, ez? Gainera, bai, Bilboko aste nagusian arenala gainezka aizkoran egitea polita da, baina... Zegoen ederra izaten da, Bai, ederra da. Gainera, ni erdi bilbotarra izan nahi, beti danik eta gustokoa da, ez? Baina baita abaltxisketako auzo txikienean ere, non politikiroldegirik ez dagoen, baina etxe bateko ateak zabaltzen dizkizuten, ez? Eta hori da gure mundua. Aitzola Atutxa, urrezko aizkoran banaka txapeldun norde, txapeldun beste guz askotan. Horregi be eutxi beharko zaio, ez da? Jarraitu beharko da, gure bidea egiten, eta orain arte egindakoa behintzat ez galtzen. Plazer bat abeti, zatozen bakotxien. Beste baten be telefono deize jasoko zu. Bai, hemen egon gara, sofan. Betiko sofa, ez da aldatzen, hasi que... Aldatuko! Aldatuko zuen, bai. Aldatuko, uste dut baietz, bai. Nire informazioek okerrak ez bai aldatuko da, sofa be bai. Ze kolore? Ez dakigu, kolorie. Ni gorrizaz gustora nago, ez dakigu. Gorrizeko lan batzen gaitu bai, nik uste aldatuko dala. Ristok dako programa bat olan sofa baten antzeko, amoten dagonek. Aitzola Atutxa, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.